Temporada especial para el equipo entrenado por José Luis Corta en su segundo verano consecutivo en la Euskolabelliga. Al igual que en la edición anterior, quiere ver a su equipo remando en la segunda tanda, en esta centenaria temporada para el club. Sí, un urte, sartu ingea, el club de un urte, tan ike illa baita. Azkeneko tandane, bueno, aurreko tandane zibiltzea, hoy da gure ilusioa, tarteko biharrengo tandane, a ver, itengen. Baina, lehen urteko bajake baitugu, altake bai, baina ikusiko dugu, ikusiko dugu. Momentuan ez gehibili azkar, aurren neguko estropetan, baina mendik aurrera ja gauzak urratzen nahi dira eta pixkat ez dutu erkoituko gauzak. Beno, nik irutzen zait betikoak esango dira hor goian, lehen gurtetan zian lau horiek eta irutzen zait galipuak esango dira zier bana. Eta gaur erdiko zen, ba, beti izan den gana, lehen gurtetan bezala, Getaria, Gu, Ondarroa, Lekeitio, Galeguak, Santurze, horiek esango dugu, aurten irutzen zait hori izango dela, bi grupo, aur, bost, zei, aurrenekoa, eta beste bostu zei atzeko tikalda aldeiteko, osea. Baina, haitu, momentuan ematen du, ba, estropa polita ikusiko dira aurtenean.